eske horri nagusian eman da ez dago... Bueno, egunon uste dut zuzenean gaudela. Zuzenean, Ja. bai dela, bai, txomin, gaude, hau da, abisatu gabe egin dugu iaia, eta abisatu gabe hasten gara zuzeneko honetan. Espero dugu ondo ikusiko duzuela, espero dugu ere norbait egongo dela, Eder badakigu hor dagoela etxean, atzo lesionatu zen, eta gure lehenengo oroitzapena, gure goizeko gogo, eta Ederren alde izango da, gogoratuko gara Ederrekin, atzo, bueno, dana eman zuelako futbol txapelketan, eta lesionatu intzalako. Txomin, egunon? Egunon danoi. Hauzea da. Buenafuentek eta Bertok eta egiteute, bez? Falso inicio dalako bat. Bai, falso inicio, baino inoiz baino nerrealagoa. Bai. Ere, aldi berean. Konektatu eta listo. Oso ondo. Hemen gaude, bai. Atzo, bueno, lasai Donostiako 5. esport txapelketa nolabait antolatu genuen. Ondo juntzan, eta pixkat horren inguruan hitz egitera gatoz. Nahi zenez gero, erakusten dizuet, nola juntzan, eta? Bai, bueno, itxingo dugu a ber, Ederrek esaten digun zer modu zentzuten den. Aha. Edo ezakit feedback pixkat ematen digun, ikusiko dugu, a ber. Ez dakit momentu honetan zenbat konektatu izango ditugun, bueno, gerora ere ikusteko aukera egongo da, eta hori ere hor dago, Eder, zerbait entzuten da ondo, ikusten da ondo, zuk esan? Neri txomir jartzen dit hemen CPU overloaded. Osea, zurea? Ama. Bai, neria. Ze ordenadorea hau da, sua botatzeko. Beraz, Ederrek ongi dena esaten du, aurrera. Hortxe ikusten ari gara pantailan. Bueno, espero dut. Ez da ikusten ari. Ikusi horko litzateke. Pantailan. Txomien kaptura. Nola txomien kaptura? Zure pantailan. Bai, neure pantailan, bai. Kontatu pixkate nola izan dan, jolasa, zertan den, Brawl Stars izan da urtengo jolasa operatua, ez da? Brawl Stars, bai. Ez dakite pantaila ikusteri daukagun edo ez, ze bertan asaltzen dira edo pixkat datuak eta beste elementik komentatzen eta bitartean saiatuko naiz jartzen. Oso ondo, bueno, 5. edizioa da aurtengo jokoa hori, Brawl Stars, bai, eta egia esan nahiko aparteide eduki genituen, DBH eta batxiergoko, hau da, 12 urte bitarteko 96 partaide, 32 talde eduki genituen, 3 koteak, bai, eta egia esan ondo juntzan oso, dana hemen ez dakit erakutsi nahi nizuen nola baite apuntatutako hau guztiak, ez dakit ikusterik eukiko... Pena da txomin zeren, zu OBS-en zaude? Ni ninja bidalia zu, baina OBS-a ireki dezaket, bai. Igual virtual cam eta jarri zure pantalla dolako zerbait, bestela hemen ez dugu ezer ikusiko. Ama, hau bai dela falso direkto, baina falso. Nik ez dakit honitze pasatzen zai. Hombre, esan behar dute, nahikoa lan du ordenadore txiki honek, bakizu eskolako ordenadore txiki hauek, ez direla bereziki potenteak eta nahikoa lan, OBS bat, bideo dei bat, eta dana batera kontrolatzearekin. Eta nezer, iniciar kamera virtual orduan? Bai, eta zurea aldatu. Eon. A ber, orain bai. Venga, jarri. Brawl Stars hori, zenuena. Venga. Orain bai, aprobetxatuko dugu. A ber, kontatzen ari zinen, txomin. Orain bai, klaketa, venga. Bai, orain bai, hau hona da, aurrera. Vale, bueno, egun on guzti hori. Hoi, kontatzen egin zen, bai. Lasai Donostiako 5. esport txapelketa edo antolatu genuen atzo.
hausen jokoa, bai. Brawl Stars, badakizue, zera mugikorreako den jolasa, eta partaide asko, komentatzen nuen bezala, bale? 96 partaide eduki genituen, hirukoteak diren 32 talde, eta hementxe ditugu, bai? DBH bateko 8 talde, DBH biko 9, gehienak esan beharra, zera, mutilezko taldea, baina DBH biko Las Pitufos ere iruneskez osatutako taldea, besteren bat ere hortik, eta hauek DBH iru, DBH lau, batx eta batx biko, eta gero ikustezu hor mix, ze Lara Daraujo eta Victor Bengotxea bakarrikan zauden, orduan Txomin Elorza bat sartu zen, hirukotea osatzeko. Inoren arridurarako, Txomin Elorzak ere parte hartu zuen txapelketa honetan. Bueno, hoxen, nokeo moduan edo jolastu zen, bai, hasi iruterditan edo hasi ginean, hortzen bostak edo jartzen du, baina bosterdik eman ziguten, eta ia esan behar dago hemen Txomin utziko didazu, hau zan irakasleen bazkaria izaten da lasai jaietan, eta oso momentu preziatua, eta izue, Txomin horre ontzala, ederrek nahiko lan muletarekin, eta ni janda jan haitu nintzen, eskerrak Txomineri, izue, holako momentutxo bat hartzeagatik, eta ikaslekin partekatzeagatik. Beraz, Txomin, hemen eskerrak, Txakit ikasleek ez izkizuen, baina honik emango izkizut. Bai, ze gainera gogotxu etorri ziren, esate dizuet, kasik egun pertsona, hortzen ditugu 32 taldeak, bueno, beraien akronimoak, ze talde bakoitzak izin bat zuen, baina gero hemen nolabait gure kuadroan da, 3 letra, 4 letra alako laburdura moduko bat edo jarri genuen, hauzaz edo tokatu zian ze hauek, nolabaiteko partida hauek, eta ikuste duzuenez, hortxe 32, hortaz 16renak jokatu ziren, gero 8renak, 4denak, final erdiak, eta azkenik final handia. Hoxen. Eta ondo, giro politean juntzan, argazkiren bat edo badago hortik, hola, irukoteka eta batzuei atera genien arrazkia, dandanak ez, 32 taldeak ez dira azalduko. Bateren batere oain ikusiko da, bateren batere etxetik, bikotea, eta bai, azkenean online jokatzeko aukera egon badago, eta hau izan zen gela bat, beste gela batean, beste ez dakit, baina beste asko ere bat zeuden. Así que... Ondo, oso ondo juntzan. Bueno, beraz, hori, bideoak hartu zen dituzten, giro polita. Esan berra dago, 5. txapelketa dela, ez, egiten dena, eta hau izaten ari da pixka bat, bueno, ja, esango nuke, hasieran esperimento bezala hasi izana, pixkanaka gorputza hartzen ari da, pentsatu behar dugu, urrengo izan duen harrerarekin, urrengo ikasturtean, bueno, beste zera batekin, edo beste modu batean ere antolatzeko aukera izango dugula. Gure ametsa beti izan da, egitea gero zuzeneko bat aretoan. Noizbait zuzeneko bat egitea aretoan publikoarekin. Txomin, nik uste, kopuru hauekin zerbait egin daitekela, Bai, egia esan, probatzeko, ez dago ezer ere galtzen, ez? Proba daiteke, zemuz adeteatzen den, eta esate dizut, giro poloita egontzan atzo, jende animatua, eskertuta, halako zerbait eta tolatzegatik. Ez dugu ludopatia sustatu nahi, baina bai, lagunen artean, bueno, tartetxo batez eta jolastea, ondo pasatzea, eta azkenean ala egon ginean, bai? Eta ondo. Horren arira ere esan duke, askotan kritikatzen dela bideojokoak, gazteak, engantxatu ezagizer, ikuste hor irudi hori jarri dezuna leno, ez? Danak elkarrekin eta izue, bideojokoak ere gauza sozial bat ere badira, naiz eta askotan izaten den onlineko sozial bat, orain egiten ari garena,
baina izan daitezkela ere bertatik bertara, eta hortxe ikusten genituen gazte pila bat, gela batean, jolasean, eta gero seguro sari banaketan eta giro politia eontzala, eta hori da Bai, kontua. bai, aurten presentziala egin genuen, eta gila zen hori, matxiorgoko bat de gela betea, beste gela bat ere betea, bertaratu ziren asko, baten batek ezintzun, normalaen bezala, ez dakit, ingelesa zeukalako edo beste konturen bat, baina tartetxo bat edo atera zuen konektatu eta lagunekin ere jolasteko. Bueno, Lukak idatzi digu txatean, lag pixka bat dago txomin, bai, normala. Bueno, ongi etorri Luka, eskerrik asko konektatzeagatik eta idazteagatik, hor zaudetenak ere komentatu dezakezue, bai, Luka, badakizu nolakoak diren gure ordenagailuak, ez direla oso gamer, gaur lasai eguna da, eta bueno, txomin etxetik dabil, baino gero etorriko da, ziztu bizian eskolara, Bai. eta ni hemen eskolan nabil, ze gero laizer amaiketan ospakizuna dugu, eta bertan parte hartzeko, eta bueno, ez dauzkagu etxean ditugun erosotasun horiek, baina bueno, saiatzen gara, eta hori. Hemen txominen aldeko komentarioak jartzen ari dira txatean, Garikano, imaginatzen dut Garikano izango dela, txomin guapo jartzen dugu. Bueno, tira, gezurrek ezen daiteke esan txatean, baina... Bueno, gezur txikiak bai, txumin. Ba hori, nahi badezu, pixkat jokoa eta aurkezteko, bai, eman. Bideotxo bat daukagu, ez da luzea, hausen simpleki da, ba hori, nola jolasten den edo komentatzeko, bai? Geure partida bat aprobetxatu dut, ez dakit zerbait ikasiko da hemendik, baina alako partida dira, bai? Hirukote bat, hortzen ikuste dituzuen nola baiteko muñekito horiek, brawlerrak dira, pertsonaia desberdina daude, eta bakoitzak abilezia batzuk ditu. Orduan, abilezia horiek edo erabiltzea da kontua besteak nokeatzeko. Bai, zenokeo zean egin genuen. Eta goian ikusten da, ronda ganada, hau da, urdineentzat lehenengo puntua, hor ni ez naiz enpanatzen, jada partida hasia dela, eta hausen bigarren nolaiteko ronda, bai? Bi ronda irabazita, partida bat irabazten da, bai? Eta, bueno, hau Las Pitufosen aurka izan zen, hortzen Town Gameplay Lara Araujo, bai, Victor eta Nineu, eta Noa, Paula eta Sara. Eta gero, urrengo fase batean hasi ginean jada kompetitiboan edo zehatzen. Hau da, bakoitzak hartzen zituen nolabaiteko brawler bat, baina besteak blokeatzeko, oda besteek nolabaiteko jokalari horrekin jokalari, pertsonaia horrekin ezin jokatzeko edo aukera ematen dizu honek. Azkenean, baneo modukoak daude, eta oain bakoitzak edo bestearen txanda itxeron behar du aukeratzeko. Victorrek Colt edo aukeratzen du, oain Aranjuelok, ze hau izan zen, Ibai Medina, Aranjuelo eta Gallardoen aurkako partida. Ez daukat problemik aurreatzeko desiente behak ziren. Eta hemen pertsonaia bakoitzak dituen nolabaiteko abileziak aldatu ditzakezu, ere? Frank da, hau, pertsonaia desberdina daude, baina eske gero pertsonaia bakoitzak bai ditu bere abileziak eta hauek ere aldatu daitezke. Orduan, nik gehiegi pentsatu gabe Frank hartu nuen, mapa ere ez nuelako ezagutzen, zen mapa asko daude. Hau da, La Intemperie deitzen den bat, oso irekia, eta hor, juna egin zait, ez da gizarratik. Eta mapak eragiten du orduan. Bai, mapak eragiten du, bai. Bai. Antxen atera nintzani aurrek aldera, eta balazo guztia jaso. Bai. Eta nahi baldin badezu, ikus dezakegu da finala.
Bai, bai? Txomin, Eta jolas hau bakarrik mugikorretan jolastu egiteke? bai, bai. Oain arte ordenagailutako jokoak edo aukeran eman ditugu, eta Mhm. retransmititzeko erresagoa da. Ze azkenean konektatzea besterik ez da, espektadore moduan edo sartzea eta listo. Karo, hauek azkenean mugikorrea denez, hortzen egon ginean, bideoak bidalizkiate, grabatzen, aukera batzuk egiten, Ja, eta bueno, geroko lan, sukalde lan gehiago daka, ez, honek. bai, eta, bueno, barkamen askatu behar diaetere askori eta askoriz, claro, bideoak bai, baina bideo guztiak erakusteko, editatzeko, eta, bueno, Astirik ez, astirik ez. bai, denborarik ez. Hori Bai, bai, Txomin, jarri hurrengo bideoa, ze astirik gabe geratzen ari gara, eta horregatik, eta hau Unaiek tira, esaten du orain lasaiera noa, beraz, bai, bai. gure Hau, ikusleek hau ere, izan zen finala. Jarri hasieratik, Txomin, mesedez, oraindik ez dute sartu eta, Barkatu. hasieratik, eta esaten ari zinen, orain bai, Hausen dela finala, bale? Behintzat finala bai ikusiko egu. Txomin Elorza gartzen du hor, baina ez da Txomin Elorza, batere batek broma moduan, eneko Uriartek egia esan jarri gintzuen. Hemen finala da Lur taldea, Lur baina da Luis Jarrekarte, beraien mundarroko futboleko entrenatzailearen omenez, eta IEA, DBH Lauko, Alex Davila, Endikakano eta Ibei Prieto jokoan. Bai, besteak dira, Lander Medina, Eneko Iturri eta Eneko Uriarte. Eta, bueno, hasieratik ikusi izan, laugarren mailakoek nahikoa maila zutela, bai? Hemen ja Uriarte bakarri atzen da, bat iruren aurka, eta gainera non eroriko den ere kalkulatua dute, badakite, lehenengo ronda irabazi zuten errex. Hemen badaude pertsonai batzuk, non uretatik pasa daitezken, edo beste batzuk ez, ni hau dana atzo ikasi nuen, esan beharra dut. Eta egia esan, mapa hau ere nahikoa irekia, distantzia handitik edo egon ziren nolabait erasotzen, eta ikusten zen, jokaten zekitela bi taldeek, baina DBH laukoek nolabait errexera mantzuten lehenengo partida. Bi ronda irabazita. Lo único, finala izanik, alako bi edo irabazi behar ziren, hausen bigarrena edo bigarrenaren zati bat, ea ikusterik dugun, bai. Eta hortxe, eneko Lander aurrera jun nahian, Landerrek hor ere nahikoa metro irabazten ditu. Hor, Crow edo deitzen dena, zera Alex Davila, eta uste dut hontan, ea ez naizen konfunditzen, sorpresa txikia edo egontzala. Ustez, Bueno, hor, Uriarte izkutuan, baina ez errez. Ez da hontan. Hontan ere, urdinak irabazle, oda DBH laukoak. Eta hau irabazten baldin badut zuten, vale? Jada lehen partida irabazia zuten. Orduan, bueno, gorrien azken aukera, lehen puntua irabazteko, baina antzeko igantzan, bai? Ez zekiten oso ondo gorriak nola erasotu, eta egia esan, bueno, maparen kontrola partida gehienetan urdinek eraman zuten. Hemen bakoitzak bere abilezia ditu. Bai. Zea dituzte, ultiak eta bestelako, abilezia potenteagoak diren batzuk. Galdu dugu, Txomin, segundu bat.
eman pauseri, hortxe, berrezkuratu Bai, dugu berriro, bai. bueno, hau gorriek irabazi bartzuten, ronda hau, bai ala bai, eta kasu hontan, hor gasa ikusten da, gasak nolabait akatu zuen ia taldeko azkenengo kidea. Eta, hirugarren ronda hau irabazten zuenak, pues, nolabait partida eramango zuen. Partida txikia, bai? Txomin, Urdinek... galdetzen du Unaik, Josoi Unaik galdetzen du zenbat kopa, galdetzen du, bueno, hitzak banatu gabe, baina nik hori ulertu dut, zenbat kopa dan elkarrekin. Bai? Zenbat kopa zituzten? Bai, o zenbat Bai, kopa irabazi zituzten, o ez dakit zer ba... esan duen horrekin. Ez, kontua da, hemen zeago, bista automatika eta egia esan etzan ikusi, baina azkenengo partaidea zehatzen dute. Ba, ez dakit egia esan, baina asko. 60.000 zituen bateren bat egon bazegoen. Eta hau izan zen lehenengoa. Eta bigarrena ja, antzeko, bai, ze egia esan 2 minututan amaitzen da, baina urdinek ere lehenengo partidetan bezala kontrol osoa eramatzuten. Hemen pertsonaiak aldatu zituzten, hor Spike ikusten den hortan, pues hori Dynamite da, futboleroa, baloiak eta botatzen dituna. Bestaldean, bueno, adibidez, Uriartek jarraitzen du sortzi bitekin edo, hola hitzen da, pertsonaia. Baina, hori, azkenean rango handia duten zeakin, bueno, Kriston kolp, eta errex. Krauek bi azkenengo eraso horretan. Txomin, Eta lehenengo, bai? Hemen Lukak esaten du IEA taldeak askoz gehiago, kopak imaginatzen dut, gehienak 36.000 uste dut, eta Ibai Prietok erantzuten du nik 39.000. Jesus, hori, imaginatu. Nik egia esan bardet, jakin nuenean 85 zirela, eta azkenengo bat falta zala, bueno, neure izen eman nuen, azkenengo partaide bezala, eta aste betez egon nintzen, aste betez, tira. Astean zehar partidatxoren bat. Aste guzti horretan... Galdetzen dute Ibairen triplearen gatik, eta Ibaik esaten du ez dela agertzen, minon ez dakit hori komentatzeko zerbait izango den, triple bat... Bueno, zea izan zan, bai, final erdietan edo, Ibaik, ulti batekin komentatu zutenez, beste hirukideak edo eliminatu zituen, bai? Eta hori, kristona izan zala. Baina, hori, komentatzen genuen bezala, azkenean bideo danak eta editatzeko astirik ez, azkenean hori, gukatzo ere bazkaria eta bestelakoak, eta, bueno, gaur goizean hemen gaude. Bai, agian etzineten hasi denean, gero ikusi dezakezu hasieratik, baina esaten genuen, atzo, normalean ez da ezer egoten lasai jaietan, ze irakasleon unea izaten da, irakasleon bazkaria izaten dugu, elkarrekin egoteko, eta Txominek hortik hartu zuen tartetxo bat, bazkaldu zuen ere gurekin, baina tartetxo bat hartu zuen, baztuekin egoteko. Beraz, eta ondo bazkaldu genuen, eskertzekoa, bai. Antolatuko dugu beste urteren batean, errexo, eta, bueno, eta hoi ja izan zen, hori. Hemen esaten dute, Fortnite niretzat hobeto, esaten du Unaik, eta Lukak erantzuten dio, bai, Fortnite lover. Bueno, eta hor azkenengo nola baiteko, bueno, pentsatuko dugu pasatzen dena da, bueno, beti ere joko batzuk edo aukeratu behar direla, eta, bueno, aurten Brawl Starsek jarraipena handia auki duenez, hau egitea edo... Nik badakizu Txomin, niri ilusio handia ingo ziala Supertux Kart partida bat botatzea, imaginatzen dut gure ikusleek ez dutela ezagutuko, baina aprobetxatzen dute hemen gutxi batzu zaudetela, esateko badagoela
kart estiloko jolas bat, software askekoa noski, elkarlanean egindakoa, eta ez da Mario Kart moduko bat, baina, bueno, bastante txukuna da, bastante politia, doan deskargatu daiteke bai Androiderako, baita PC-erako, ez du konturik eskatzen, ez du ezer eskatzen, software librea da, eta nik animatzen zaituztet probatzera, eta online ere jolastu daitekela, beraz, hortxe, Super Tux Kart. Hau izan zen nolabait partida guztien emaitza, edo azkenengo kuadroa, zoriontzea danak, partaideanak, noski. Final herrietan DBH bateko 4-7-2 bat taldea gontzan, IAren kontra, eta klaro, hauen kontra galdu egin zuten, eta bestean Medinatarren arteko lehia gontzan, anaiaren arteko lehia, ze tour horretan, Team Urko deitzen den horretan, Ibai Medina zegoen bestean Anai Zaharra. Anai Zaharrak eraman zuen partida eta finalera pasa. Baina hortxe, bai, Alex Dabilandikak anota Ibai Prieto, azken txapeldunak, eta hori baino gehiago, giro polita gontzala eta jendean emateu zala. Bai, eta azkenean hori da jola duena, horregatik egiten dira gauza hauek, elkarrekin gozatzeko beste modu bat, esaten genuen, beti kirolak eta gauzak izaten ditugula, baina zergatik ez esportzak bideojokoek gaur egun duten zabalkundearekin, ez? Eta gustatzen zaizkigula, guri ere. Bai, Ander, nahi baldin badezu eta barka, txapeldunen argazki pare bat badaude. Jarri. Txominek jartzen dituen bitartean, esaten dizuet, ja laizter, moztuko dugula zuzeneko laburrau, ospakizunera jun berdugurako, eta hementxe, ikusten ari gara pantailan orain, ezagutzen ditut biak. Endikaka, no? Eta Ibai Prieto hortxe. Eta Ibai Prieto, bai hortxe eraman zuten, zertzen saria, Txomin? Oantxen ikusiko, baina hortxen, Google Playko 5 euroko txartelak. Alex Davila etxean zegoen, etxetik konektatu zen, hirukoteak eraman zuen saria. Oso ondo. Aizue, esan dakoa, eskerrik asko parte hartzeagatik, urrengo urtean egingo dugula beste jolasen bat, emango diogu buelta bat, eta nik amaitzeko ere esango nuke, hementxe ari garela momentu honetan, bideojokoen inguruan euskaraz, eta ere posible dela ere bideojokoetaz gozatzea nola ez euskaraz, eta hori animatzen zaituztegu ere, zergatik ez, interneten gure hizkuntza ere erabiltzea, zabaltzera, eta holaxe, eta gozatu, irabazleak gozatu zazue, zuen sariaz, ederri besarkada bat bidaltzen diogu gaur ere hemen eder egon behartzan, minon etxean dago atzo lesionatu zelako, eta gaur bidali dugu hortxe argazki bat, hortxe zeon sofan, zit mugitu, gizajoa, egiten duen egun politiakin, eta hortxe, gure besarkada bidaltzen diogu, eta gure animoak hemendik, eta zuek animatzen zaituztegu eskolara etortzea, 11etan dugu ospakizuna, eta gero ekintza mordo bat, beraz gerturatu, etorri, eta virtualki ez bada ere, zuzenean ere ikusteko aukera izango dugu. Hala da, merezi du gaurko egunak, eguraldi polita daukagu, gozatzeko eguna da. Ez da, ederren omenez behintzat, aber gero gerturatzen den, tartetxo batez. Hori da. Oso ondo, holaxe, gaur ikusten ari zareta, ari garela, ez gosarietan ez bezala musikita gabe, zea gabe, azken momentun egin dugun zerbait delako, hementxe, txatean ere agurtzen ari dira, guapos, esaten digu Lukak, eskerrik asko Luka, eskertzen da. Lukari ere eskertzea barkatu, Ander, Lukari ere eskertzea, hau guztia antolatzeko orduan da nola egin eta berak ere hainbat ideia eman zituen. Osea, eskerrik asko, hor egontzeaten, ikasleak ere nolabait, beraientzako, polita zen hontan, parte hartu zuten, lagundu zuten, ideiak eman zituzten, nola egin, nola grabatu, eta mendik eskerrek eman.
Ederki, ba hoxe, ba hori, gure aurtengo lema den eskerrik asko horrekin agur esango dizuegu, laizter arte, eta venga, bueno, laizter arte, orain arte, lasai Orain jaietan. arte. Venga, aio, ondo izan! Bikai pasa, agur.